Barkos lehendakariak eskerrak eman dizkie Carlos hirugarrenaren gurutzearekin saritu diren 8 norbanako eta erakundei Nafarroa hobe, kultuago eta solidariagoa baten alde egindako lanagatik. Datorren ostegunean apirilaren 4an Garesen hitzordu garrantzitsua du Euskal Herriko jendarteak izan ere 21. korrika bertatik abiatuko da arratsaldeko 8etan. Barkos lehendakariak sinatu du Nafarroko Parlamenturako hauteskunden deialdia. Herritarrek apirilaren 28an Iruñeko udaleko hauteskunde mahaiko kideak izango diren begiratu aldute jada. Bideak 0 eta webikoitza pamplona.es hauteslearen nortasun agiri nazionala zenbakia eta lehen abizena erabiliz. Nork bere informazio soilik ikus dezake. Barkos lehendakaria gorpuzkiak identifikatu gabe dauden frankismoaren 56 biktima lurperatzeko ekitaldian izan da. Iruñeko hilerrian egindako ekitaldian memoriaren aldeko elkarte eta erakunden arteko lankidetzaren garrantzia nabarmendu du, biktimen egia eta justiziarako eskubidei erantzuteko. Hirirako estrategikoak diren eztabaidetan parte hartze gaztearen zein komunikazio digitalaren bultzada eta zerbitzu gehiago, horra gazteriaren etxeko etapa berrirako irizpideak. Klima eta energiaren aldeko Nafarroko alkateen itunak 50 udal konprometituak ditu dagoeneko. Bat egite horiek, Nafarroko herritarren 52% toki ordezkaritza suposatzen dute. Apirilaren 2 lerroburuak edo titularrak. Barkos lehendakariak 8 pertsona eta erakunde Carlos hirugarrenaren gurutzearekin saritu ditu. Gure erkidegoa Nafarroa hobe kultur handiagoko eta solidarioago bihurtzeko egindako lana eskertuz eta aitortuz. Uxue Barkos Nafarroko lehendakaria izan da Carlos hirugarrena noblearen gurutzearen entrega ekitaldiaren buru. Bertan, 9 norbanako eta erakunde saritu dira. Eta lehendakariak esparru desberdinetan erakutsi duten esfortzua sormena, ekintzailetza eta erabakimena nabarmendu ditu. Zeinak segi beharreko bidea markatzen diguten. Hauek izan dira sarituak, Santa Maria la Real etxeko Andreen, konsumitzaileen eta erabiltzaileen elkartea. Aurelio Sagaseta musikaria, Fatima Dillarra emakumen mutilazio genitalaren aurkako aktivista, Jesus Tia ekintzailea, Los Iruñako musika taldea, Pedro Blanco kazetaria, Julio Sesma memoria historikoaren berreskuratzearen sustatzailea eta azkenik Jesus Sarasa ingenieri agronomoa. Ekitaldian kultura, kirol eta gazteria departamentoaren klaustro Isabeldarrean ospatu dena, Nafarroko gobernukidez gain, Nafarroko arartekoa den Javier Eneriz, Nafarroko kontuen ganberako presidentea den Asun Olaetxea, Nafarroko udalerri eta konzejoen federazioko presidentea Pablo Azkona, Nafarroko Unibertsitate Publikoko errektorea Alfonso Carlosena eta hainbat foru parlamentariak izan dira. Nafarroko erreserkiarekin eman zaio abia da ekitaldiari, Duo de Flautas Runa taldearen eskutik. Sari emate ekitaldian zehar, gainera zenbait musika saio eman dira The Mod Quartet ahots laukotearen eskutik. Dominak eman ondoren bertaratutakoei zuzendu zaie Barkos lehendakaria. Bere hitz hartzean gogoratu du Nafarroko gobernuak martxoaren 13ko bilkuran emandako sari hauek Nafarroko erresumako historiako pertsonairik garrantzitsuenetako baten izena daramatela. Carlos hirugarrenarena hain zuzen, Carlos erregeak 4 hamarkadaz erreinatu zuen Nafarroa. Bakea, berrikuntza eta aurrerapen garrantzitsuak izan zirelarik ezaugarri bere garaian, sasoi berezi bat non Nafarroa bere balioengatik nabarmendu baitzen Europan. Errege noblearen profila aztertu duten historiolaria jarraitu du lehendakariak, haren iniziatiba handia nabarmendu dute, haren buru irekia, haren espiritu, bakegila eta artekaria modu positiboan aplikatu zuena, Erdi Aroko Europako nazioarteko gatazka konpontzeko. Nafarroko lehendakaria, Carlos hirugarrena baino 5 mende beranduago, Nafarroko izenari ospe eman diotenei zuzendu zaie.
obratze eta lan onaren eredu zaretelako esfortzu eskutzabal eta arduratxoaren adibide, gu denoi bultzade emanez Nafarroa hobe, kultuago eta solidarioago bat eraikitze bidean, justizia, berdintasuna eta aurrerapena erdiesten konprometituagoa. Hala, Santa Maria la Real erakundeak 1977 geroztik emakumen sustapenerako jardueretan izandako izaera aintzindari eta aurrerakoia nabarmendu du lehendakariak, zeinak gainera eskuzabala agertuta bere egoitza Nafarroari eskaini dion gizarte helburuetarako. Aurelio Sagasteta musikari eta paisaz, musika kultura barruan duen persona baten eredu bizia nabarmendu du, zeinak Nafarroko musika gure geografia osoan eta herrialde desberdinetan zehar eman duen ezagutzera, bai erlijiosa eta bai herrikoia, izan latinez, gazteleraz edo euskaraz. Los Iruñako musika taldeaz aipatu du mundu erdia ibili zutela Nafarroa lurralde alai eta dinamiko gisa aurkezten, jai tradizio irekietan errotua eta beren omena goraipatu baino ezin dugu egin taldearen uneriko onenak izan zirenetik 6 hamarkada pasa diren honetan. Jesus Zia ekintzailaren Josenea enpresa proiektua baloratu du, medikuntzako belar eta landaren laborantza organikoa sustatzen duena autohornikuntza energetikoaren bitartez, gizarte bazterkeria pairatzen duten personei enplegua ematen dien proiektu bat laneratzen eta gizartaratzen laguntzen diena. Fatima Deiarra aktivistaren lana ere nabarmendu nahi izan du. Nafarroko Medikos del Mundo erakundearen barrutik ikaragarrizko lana egin du Fatimak emakumeen mutilazio genitalak suposatzen den giza traumaren inguruan, lan divulgatzaile eta hezitzailea, Afrikan eta mundu osoan arazo larri honen kontzientzia izan dezagun. Julio Sesma memoria historikoaren sustatzaileaz honakoa baloratu du Barkos lehendakariak. Hasierako momentutik erakutsitako laguntza erabakigarria errepresio frankista pairatu zuten biktimak gogoratu, aitortu eta hoien ezagutza zabaltzeko eta baita memoria historikoaren berreskuratzean nazioarteko eredu den Sartagudako alargunen herriko elkarteari emandako bultzada. Pedro Blanco kazetaria buruz gogoratu du naiz eta 2 hamarkada daramatzan Madrilen lanean, etengabe goratzen dituela bere lurra, bere tradizioak eta bere gastronomia zer irratiko kateko mikrofonoen bitartez eta sare sozialen bidez. Jesus Sarasa ingenieria agronomo eta ekintzailearekin bukatu du lehendakariak saritutako personen ibilbidea eta nabarmendu nahi izan du AN enpresa taldeko arima dela Sarasa, Nafarroko landa eremuko tradizio kooperatibista sustatu duena eta ongi jakin duena sektoreak bizi izan dituen aldaketa eta zailtasunei aurre egiten. Apirilaren 4 aste honetan ostegunarekin Euskal Herriak hitzordu garrantzitsua du Garesen. Korrikaren hasiera ekitaldia. 21. edizio honek Euskal Lurralde osoa zeharkatuko du klika lelopean. Euskara hizkuntza edo euskaraz egiteko hautuaren garrantzia mahaigaineratuz eta teknologia berriei erreferentzia edo keinua eginez. Arratsaldeko 5etan abiatuko da eta ez da etenduko 14an Gasteizera ailegatu arte. Ostegunean apirilaren 4an Garesen hitzordu garrantzitsu edo Euskal Herriko jendarteak izan ere 21. korrika bertatik abiatuko da arratsaldeko 8etan. Goizetik giro ezin hobea izanen da Garesen, hainbat ekimen antolatuta bai daude. Egun osoko jaia prestatu dute Izarbe Ibarreko herritarrek 21. korrikari hasiera emateko. Dianekin esnatuko da Gares eta goizan hainbat ekimenek alaituko dute eguna herri bazkariaren aurretik. Plazan izanen da hasiera ekitaldia 4:00 aintzinera, Anabel Arraiza gidatuta eta Demod Quartet taldearen parte hartzearekin. Mezua lekuko barruan sartuta lehen kilometroa Izarbe Ibar eta Maineru Ibarretako herri bakoitzeko lagun banak eginen du. 16 herri guztira, 16 lagun. Korrika ekimen zirraragarria da eta horrez gain korrikaren atzean euskararen eta euskaldunen, euskaltzale guztien eguneroko bizitza eta euskaraz bizitzeko nahia dago. Idei horrekin eta 16 lagun hoien bidez, lehen kilometro horrek islatuko du
Alde batetik euskaraz bizitzeko kemena eta bestetik Izar Beibarren euskarak tinko aurrera egiteko korrikak auspo izan nahi duela. Garez izanen da ostegun honetako protagonista nagusia bertako herritarrek eta udalak egindako lanari esker. Hilabetetako lana izan da auzolan erraldoia elkarlan handia burututa eta ostegunerako Garez prest izanen da 21 korrikaren hasierara etorriko diren herritar andanari behar bezalako harrera egiteko. Ohore handitza dio dute bertakoek Euskal Herriko 16 herrik baino ez dutelako korrika hasiera ezagutu. Garezko udalak eta AEKak elkarlan hitzarmen sinatu dute eta bertako alkateak Oian Mendok deialdi bereixe egin du ostegunean denok Garezen elkartzeko. Uxue Barkos Nafarroako presidenteak Foru Parlamenturako hauteskundeen deialdia sinatu du. Maiatzaren 26an izango dira hauteskundeak eta foru organo berria ekainaren 19an eratuko da. Nafarroko lehendakariak Uxue Barkosek sinatu du Foru Parlamenturako hauteskundeen deialdiaren foru dekretua eta asteartean argitaratuko da gaur Nafarroko aldizkari ofizialean indarrean sartuko den egun berean. Parlamenturako hauteskundeak maiatzaren 26an igandean izango dira, beste 3 hauteskunde hitzordurekin batera. Europako hauteskundeak eta udalerrietakoak, estatu eskumenekoak eta kontzejo hauteskundeak. Exekutiboak martxoaren 27an asteazkenean hartutako akordioaren bitartez deiturikoak. Nafarroko hauteskunde kanpaina 15 eguneko izango da eta beraz maiatzaren 10eko ostirala 0 ordutan hasi eta maiatzaren 28eko 0 ordutan amaituko da. Gainera, deialdiaren foru dekretuan Nafarroko parlamentu berria hautetsontzietatik aterako dena eratzeko eguna ezartzen da, hain zuzen ere ekainaren 19an asteazkena 11etan izango da. Deialdia sinatzeko ekitaldi instituzionala goizeko 9etan eginda Nafarroko Jauregiko areto berdean. Nafarroko parlamentuko lehendakariaren Ainhoa Aznarezen eta foru exekutiboren lehendakari ordeak diren Manu Ayerdiren, garapen ekonomikoa eta Miguel Laparraren eskubide sozialak aurrean. Foruaren hobekuntzak ezarritako 3 foru erakunden ordezkari gisa, foru komunitateko parlamentua, gobernua eta lehendakaritza. Apirilaren 28an iruindarrek hauteskunde mailako kideak izango diren edo ez jakin dezakete jada 010 telefonora deituz edo pamplona.es webgunearen bitartez. Jada begiratu aldira Iruñako 270 hauteskunde mailen osaera zehazteko osoko bilkura berexian egindako zozketaren emaitzak. Hauteslek beren egoera ezagutu alduten nork berea udalaren webgunearen hasiera orrian, gaztelaniaz naiz euskeraz. Halaber 010 herritarrendako arreta telefonora deituta konsulta daiteke, 948420100 Iruñaz kanpotik edo telefono operadore baten tarifa 4aren barruan deitzen bada. Azken hauteskundetan bezala, erroldako zerrendak ez dira jendaurrean ikusgai jarriko, hortaz, bide hauetako batera jo behar da. Informazioa begiratu nahi duenak, nortasun agiri nazionala zenbakia eta lehen abizena erabili beharko ditu. Bertan honako informazio hau edukiko du eskuragarri. Bere identifikazio datuak, botoa ematera zein hauteslekutara joan behar duen, hautesbarrutia, hauteskunde atala eta maila. Arratsalde honetatik aurrera zozketan izendatutako 2430 personei jakinarazpen ofiziala egiten hasiko zaie eta kide buru edo ordezkoendako alegaziorako epea jakinarazpenaren ondoko 7 egunetan irekita egongo da. Identifikatu gabe dauden frankismoaren 56 biktima lurperatzeko ekitaldian Barkos lehendakariaren presentzia izan da. Iruñeko hilerrian burutu da ekitaldia eta bertan presidenteak biktimen egia eta justiziarako eskubideei erantzuteko memoriaren aldeko taldeen, erakundeen lankidetzaren garrantzia azpimarratu edo nabarmendu egin du. Barkos lehendakaria gorpuzkiak identifikatu gabe dauden frankismoaren 56 biktima lurperatzeko ekitaldian izan da. Iruñerriko hilerrian egindako ekitaldian memorianen aldeko elkarte eta erakunden arteko lankidetzaren garrantzia nabarmendu du, biktimen egia eta justiziarako eskubidei erantzuteko.
Lehendakariak nabarmendu duenez, memoria historikoan lanean diharduten erakunde eta elkarten arteko lankidetza da biktimen egia, justizia eta erreparaziorako eskubideari erantzuteko biderik egokiena. Halaxe adierazi du Iruñako hilerrian errepresio frankistaren 56 biktimaren identifikatu gabeko gorpuzkiak lurperatzeko antolaturiko ekitaldian. Biktimak Nafarroko hainbat hobitatik atera dituzte egungo legealdian. Nafarroko gobernuak biktimen gorpuak hilobetatik ateratzeko antolaturiko programaren barnean. 56 personen gorpuzkiak kutxetan sartuta iritsi dira Iruñako kampus handura, segizion bildutako agintariak eta elkartearen ordezkariak hilobiaren barnealdera abiatu dira Errepublikazaleen panteoraino bertan lurperatu baituzte aipaturiko gorpuzkiak. Ekitaldian izan dira, lehendakariarekin batera, Iruñako alkate Joseba Siron eta herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako konseilariana Ollok. Bertaratutakoen aurrean hitz egin dute Barkos lehendakariak, Siron alkateak eta fusilatu baten bilobak. Jarraian, Zenaida Biurrun biolin jotzaileak musika doinua interpretatu eta aurrezkoa dantzatu da. Gorpuzkiak lurperatzeko ekitaldia bukatzeko lore eskaintza egin dute Nafarroko lehendakariak, Iruñako alkateak eta biktimen senitartekoek. Ekitaldia Nafarroko fusilatuen senitartekoen elkarteak antolatutu gerra zibilaren bukaeran 80. urteurrenaren kariaz, izan ere apirilaren 1 garaipenaren eguna izan zen diktaduraren garaian. Iruñeko gazteriaren etxeko etapa berrian gazteen parte hartzeari bultzada ematea, komunikazio digitala sustatzea eta zerbitzu gehiago eskaintzea izango dira irizpideak edo ardatzak. Horretaz gain, ekintzailetzarako aholkularitza bat sortu egingo da, kafetegia irekiko da topagune gisa erabiltzeko eta profil espezializatuko langile kopurua handitu egingo da. Gazteriaren etxeak astelenean hasiko du ibilbide berria. Iruñan hiria pentsatzeko dauden foru guztietan gazteen parte hartzea areagotzea izango da horren filosofia. Aldi berean, auzoetan presentzia handiagoa ere egongo delarik. Zangozakaleko 30 egoitzatik kanpoko udal eremuetan egingo diren jarduera eta ikastaro programazioaren bidez. Horrez gain, noranzko aldaketa zerbitzu gehiagoz lagundurik dator. Ekintzailetzarako aholkularitza berria abiatuko da, badauden lauak osatzeko eta elkartegintza aholkularitzako arreta ordu gehiago egongo dira. Berriro prestatu da kafetegia, aizigune eta ekitaldiak antolatzeko gune gisa. Eta komunikabide digital berriekiko apustua indartu da. Teknikari kopuru handituz, sare sozialetarako lan prozedura bat ezarriz eta webgune malguagoa prestatuz. Hori guztia islatu nahi da irudi digital desberdin batean. Logotipo aldaketa barne, Iruñako udalak gaztendako dituen lan ildoen erakusgarri. Halaber, 12 eta 14 urte bitarteko fase horretan daudenei zabaldu nahi zaie arreta, saiakerak egin dira aurretik, Sanferminetan besteak beste. Komunitate garapenako alorreko jarduketen xede izaten jarraituko baitira. Etapa berria abiatuta hain zuzen kudeaketa kontratu berria indarrean sartzearekin batera eta Sedena kultur kudeaketarako enpresari eman zaio kontratu horren ardura. Urteko 491.368 euroan. 2021ko martxora arte 2 aldiz luzatu daiteke. Gazteriaren etxea 1979an abiatu zen udal zerbitzua da. Urte hauetan guztitan zehar unean uneko instalazioetara eta eduki zein proposamenetara egokituz joan da. Gazteen eskariaren arabera, ala prestakuntzan, nola digitalizazioan eta bestelako alorretan. Etapa berri honetan urras bat harago eman da, izan ere Iruñako gazteak hiri eredu eztabaidagai duten partaidetza foro guztietan egon daitezen lortu nahi da. Urte gutxiren buruan eredu horren eragile helduak izango baitira. Ideia honek aurrekariak izan ditu azken urteotan, hiri plan estrategikoaren inguruko eztabaidetan gaztek izan berri duten parte hartzea eta zenbait prozesu partizipatibo bultzatu zein edatzeko sektore horretatik izan den ordezkaritza. Sanferminetako gazte programazioa, aur plana, muntatu zure ekitaldi programa eta barra.
Lau urtez zerbitzurik eman gabe igaro eta gero berriz egongo da erabiltzeko pres etxeko kafetegia. Aisialdi tartetxo baterako ostalaritza establizimenduek ematen dituzten zerbitzu arruntez gain, gune horretan berriro antolatu ahalko dira jarduera programa finkoak. Esate baterako solasaldiak, irakurketa klubak, formatu txikiko kontzertuak. Bertako programazioa gainerako jarduerak bezala edatuko da eta hortaz, apirilaren 1 aintzinera ikastaroak, lantegiak eta bestelako jarduerak barne hartuko dituen 3 hilean behingo edapen sistema batean sartuko da. Baina ohiko edapen bidez gain, kontratu honen bidez beste teknikari bat sartuko da taldean eta ura izango da informazio edatzeko lanen arduraduna. Gazteriako webgunea, sare sozialak, gazte elkartekiko harremanak eta bar. Haren zereginak gazten esparruan badagoen eskariari erantzutea izango da. Gaztei behar dituzten kanalak eta berariazko hizkuntza ematea mundu digitalari loturiko komunikazioaz bezain batean. Adin tarte horietako gazteak xede dituzten profil espezializatuak bazeuden arren webgune berria aurkeztu da, malguagoa eta eguneratu daitekena. Komunikazio estrategia baten barruan eginda hori, zeinan halaber, sare sozialetarako erabilera eta estiloi buruzko gida estrategikoa diseinatu baita. Eta baita ere, Microsit delakoa ere. Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp eta Telegram. Proposamen digital horretan genero aniztasun eta gazten ahalduntzearen eta barren ikuspegia txertatzea aurreikusi da. Gazten azken belaunaldien eskarietarako pres egon nahi du eta. 50 udalek Nafarroan klima eta energiaren alde egiteko konpromesua hartu dute. Alkateen itunera atxikituz izan da. Udal kopuru horrek foru erkidegoko toki ordezkaritzen uneko 52 suposatzen dute. Martxoaren bukaerara arten, Nafarroa osoko 50 udalek sinatu dute Iruñeko udalak barne klima eta energiaren aldeko Nafarroko alkateen ituna. 335.815 biztanle edo Nafarroko guztizko populazioaren ehuneko 52 ordezkatzen dutelarik. Hauexek dira martxoaren bukaerara arte ekimenari atxiki zaizkion udalak: Alsasu, Ansoain, Agoitz, Arakil, Arbizu, Arguedas, Arruazu, Arroiz, Artaxoa, Bakaiku, Barasoain, Baztan, Bera, Berriozar, Karkastillo, Kastejon, Oltzako Zendea, Korella, Kaseda, Ergoiena, Esteribar, Etxarriaranaz, Faltzes, Irañeta, Irurtzun, Iturmendi, Lakuntza, Larraga, Los Arcos, Mendavia, Murillo, El Fruto, Noain, Olazti, Herriberri, Oloritz, Orisoain, Oteitza, Iruña, Azkoien, Gares, Puiu, Zangoza, Sartaguda, Tafaia, Tebasmuru, Arte Derreta, Uarte, Arakil, Unzue, Urdiain, Baltierra, Biana eta Ziordian. Borondaten mobilizazio hau Nafarroko gobernuak otsailean toki erakundei luzatutako gonbidapenak bultzatu zuen, eta zenbait egun geroago foru komunitateko alkateen itunari buruzko informazio jardunaldi batek indartu zuen. Kontuan izan behar da itun hau, toki entitatek berotegi efektuko gasen isurketa murrizteko helburuaren erantzunkide bihurtzea xede duen ekimen europar baten ondorioa dela, eta horretan parte hartzen duten udal guztiek baterako ikuspegi erabiliko dutela klima aldaketa arindu eta horretara egokitzeko naiz pobrezia energetikoari aurre egiteko. Hemendik 2030 arte udalerriko berotegi efektuko gasen isurketak gutxienez 40% murriztea da klima eta energiaren aldeko udal konpromisoak dakarren lehendabiziko ondorioa, eta horretarako bereziki energia eraginkortasuna hobetuz eta energia iturri berriztagarrien erabilera gehituz. Bigarrenik, udalerriaren erresilientzia areagotuko da klima aldaketaren ondoriotara egokituz. Konpromiso horiek ekintzetan gauzatzeko toki entitatek bere gain hartuko du erreferentziazko isurien inbentarioa lantzeko konpromisoa, klima aldaketari loturiko arrisku eta kalte beretasunaren ebaluazioarekin batera. Prozesu osoan Nafarroko gobernuak sostengua emanen die klimaren eta energiaren aldeko konpromisori eusten dieten toki entitatei. Sostengu hori metodologia eta laguntza teknikoaren bitartez gauzatuko da. Lursarea, lurraldearen eta iraunkortasunaren Nafarroko agentzia, eta NELS sarea tarteko dituen udala arduradunen arteko lan taldearen barnean.
klima eta energia arloko ekimenei buruzko jardunbide egokiak ezagutza eta baliabideak partekatzeko xedez. Zerua tarteka lainotxo egongo da eta eguerdi aldera euria egin dezake. Goizean goiz haizea aldakor ibiliko da. Goizean iparraldetik finkatu eta indarso egingo da. Temperatura maxima gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Asteazkenean zerua oso lainotxo egongo da. Prezipitazio txiki ertaina egingo du. Elurkota 1000-1200 metro ingurura egongo da goizean goiz. Eguna aurrera eginala jaisten joango da eta gauean 600-800 metro inguruan egon liteke. Ipar mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da. Temperatura minima gutxi jaitsiko dira eta maximak nabarmen edo asko jaitsiko dira. Izoz txiki egingo du. Barkos lehendakariak eskerrak eman dizkie Carlos hirugarrenaren gurutzearekin saritu diren 8 norbanako eta erakundei Nafarroa hobe, kultuago eta solidariagoa baten alde egindako lanagatik. Datorren ostegunean apirilaren 4an Garesen hitzordu garrantzitsua du Euskal Herriko jendarteak izan ere 21. korrika bertatik abiatuko da arratsaldeko 8etan. Barkos lehendakariak sinatu du Nafarroko parlamenturako hauteskunden deialdian. Herritarrek apirilaren 28an Iruñeko udaleko hauteskunde mahaiko kideak izango diren begiratu aldute jada. Bideak 010 eta webikoitza pamplona.es hauteslearen nortasun agiri nazionala zenbakia eta lehen abizena erabiliz. Nork bere informazio soilik ikus dezake. Barkos lehendakaria gorpuzkiak identifikatu gabe dauden frankismoaren 56 biktima lurperatzeko ekitaldian izan da. Iruñako hilerrian egindako ekitaldian memoriaren aldeko elkarte eta erakunden arteko lankidetzaren garrantzia nabarmendu du, biktimen egia eta justiziarako eskubidei erantzuteko. Hirirako estrategikoak diren eztabaidetan parte hartze gaztearen zein komunikazio digitalaren bultzada eta zerbitzu gehiago, horra gazteriaren etxeko etapa berrirako irizpideak. Klima eta energiaren aldeko Nafarroko alkateen itunak 50 udal konprometituak ditu dagoeneko. Bat egite horiek, Nafarroko herritarren 152aren toki ordezkaritza suposatzen dute.